Kaixo, unai naiz, Erraniko monitore bat, eta gaurkoan beste hiru erronka dakarzkizuet. Lehenengo honetan, pinoa egiten jarri beharko gara, eta pinoa egiten gaudela, kamiseta kendu beharko dugu, esku batekin hartu, oin batera pasa beharko dugu, oin horretatik beste oinera, oin horretatik berriz ere eskura, eta berriz ere kamiseta jarri beharko dugu. Hortaz, hemen jarriko gara, animo da muito a gente.